Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu antzeko irudiak eta segidak. Hemen dauzkagu hiru irudi ia antzekoak eta osatuta daude karratutxo batzuz. Kontatuko ditugu zenbat karratutxo dauden irudi bakoitzean. Lehenengo urrats honetan, irudi honek ditu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 eta 12 karratutxo. Bigarren urratsean, irudi honek dauzka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 eta 16 karratutxo. Hirugarren urratsean kontatzen badituzue karratutxo guztiak, izango dira 20 karratutxo. Beraz, ikusten badugu, segida honek irudien zerrenda honek jarraitzen du logika bat. 12 lehenengo urratsean, 16 bigarren urratsean eta hirugarren urratsean 20. Beraz, sartuko dugu zerrenda batean, zenbaki hauek, 12, 16, 20. Eta zerrenda horri deitzen zaio segida. Zergatik da segida bat? Ikusten badugu elementu batetik bestera logika bat dago. Eta ikusten dezutenez 12tik 16ra, hau da, lehenengo urratsetik bigarrenera, diferentzia laukoa da. Ikusten dezute 16 ken 12 delako lau. Edo 12 gehi lau da 16. Beraz, ikusten badugu bigarrenetik hirugarren urratsera, lauko diferentzia dago. 16 gehi lau da 20. Hurrengoa beraz izango da 24. Beraz, zerrenda hau launaka doa. 12 gehi lau 16, gehi lau 20, gehi lau 24, 28 eta horrela segituko luke infinituraino. Beraz, hemen oso erreza da aurkitzea adibidez 5. elementua. 12 da lehenengoa, 16 bigarrena, 20 hirugarrena, 24 laugarrena, beraz 5. izango da 28 lau gehiago. 6. ere erreza da, izango litzateke 32. 7. 36, launaka. Baina ze gertatzen da kalkulatu nahi badegu adibidez 100. elementua? Zailagoa izango da, eta denbora gehiago emango digu. Beraz, horretarako erabiltzen da formula bat, edo segidaren adierazpen orokorra. Eta hemen bakarrik ikasi behar da formula hau. Hau da, segidaren edozein elementu ateratzeko beti egin behar dugu. Lehenengo elementua gehi n ken bat, parentesi artean, bider d. D da diferentzia. Segida honetan dagoen diferentzia elementu batetik bestera. Kasu honetan 12tik 16ra diferentzia da laukoa. Eta n izango da urratsa. Hau da, segidaren edozein urratsa atera ahal izateko. Beraz, segidaren adierazpen orokorra ordezkatuz lehenengo elementua zerrenda honetan da 12. Gehi, hau ez dugu aldatu behar, n ken bat, eta deren ordez jarriko dugu diferentzia. Kasu horretan, aurreko segidan da laukoa. Elementu batetik bestera, lauko diferentzia dagoelako. Beraz, bakarrik egin behar deguna da, parentesiak kendu hemen. Lau bider n da lau n, eta lau bider minus bat da minus lau. Beraz, daukagu 12 gehi lau n ken lau. Beraz, laburtuko ditugu gaiak. N-rekin bakarrik daukagu
gai hau, beraz, lau n. Eta hori daukagu bi aldagai aske, letrari gabe 12 eta minus lau. Beraz, egingo dugu 12 ken lau. Eta hori da plus 8. Beraz, segidaren adierazpen orokorra izango da lau n gehi 8. Eta adierazpen honekin lortuko dugu segidaren edozein elementu. Adibidez, galdetzen badigu, zein da bosgarren urratseko elementua edo karratu kopurua irudian, egin beharko dugu lau, bider n-ren ordez jarriko dugu bosgarren urratsa delako lau bider bost, gehi 8, beraz, lau bider bost hogei, gehi 8, 28 karratutxo izango du bosgarren urratseko irudiak. 20garren urratseko karratu kopurua kalkulatu nahi badegu, ez garaziko hemen kontatzen batetik bestera. Beraz, ordezkatuko dugu formulan, adierazpen orokorrean lau bider hogei, gehi 8. N delako hogei kasu horretan. Lau bider hogei da 80, gehi 8, 88. Eta, adibidez, 100garren urratsa irudikatu gabe kalkulatu nahi badegu karratutxo kopurua, hori izango da, lau bider 100 dela 200, gehi 8, 208 karratutxo izango ditu 100garren urratseko irudiak. Hemen daukazute beste adibide bat. Daukagu hemen zirkuloz osatukatako irudi bat. Lehenengo urratsean 5 zirkulo ditugu, bigarren urratsean kontatzen baditugu dira 9, eta hirugarren urratsean ditugu 13 zirkulo. Beraz, osatzen dute segida bat, zerrendan sartuko ditugu zenbakiak, 5, 9, 13, urrengoa izango da 17, zergatik ikusten baduzue segida, 5tik 9ra lauko diferentzia dago, 9tik 13ra lauko diferentzia, 13tik 17ra lauko diferentzia, eta horrela infinituki. Kasu honetan, atera da diferentzia lau, lehen bezala, baina diferentzia izan daiteke edozein zenbaki, segun zein den irudia. Beraz, lehenengo elementua da 5, eta adibidez, hemen segidaren laugarren elementua da 17. Beraz, hemen ateratzea adibidez 7garren elementua oso erreza da. Hemen ditugu 5, beraz 6garrena izango litzateke 21 gehi lau 25, eta 7garrena 29. Baina zer gertatzen da esaten badugu segidaren 100garren elementua zein den? Klaro, edo zenbat karratutxo dituen irudi honek? Klaro, ezin dugu zuzenean kalkulatu, denbora beharko genuke. Horretarako, esan dugun bezala, erabiliko dugu segidaren adierazpen orokorra. Hau da, lehenengo elementua, gehi n ken bat, bider d edo diferentzia. Beraz, lehenengo elementua, beti jarri behar dugu formula honetan, 5, gehi n ken bat utziko dugu, eta diferentzia esan dugu dela laukoa hemen, bider lau. Kentzen dugu parentesia, lau bider n, lau n, lau bider minus bat, minus lau, eta gero gehi 5. Beraz, daukagu lau n, n-rekin daukagu gai bakarra, eta gai askea 5 ken lau da plus bat. Beraz, segida honen adierazpen orokorra izango da lau n gehi bat. Eta orain kalkulatu dezakegu nahi dugun elementua. Adibidez, bigarren urratsean irudio nahi dituen zirkulo kopurua izango da n-ren ordez, ordezkatzea 2, lau bider, kasu honetan jarri dut bat, da lehenengo urratsa, lau bider bat lau, eta gehi bat, 5 zirkulo izango ditu irudi honek. Eta 11garren urratsa izango litzateke, lau bider 11, n-ren ordez 11, gehi bat, lau bider 11 54, gehi bat 45. Beraz, 11garren urratseko irudiak, antzeko irudiak, izango lituzke 45 zirkulo. Bale? Hau da,
antzeko irudiak eta segidei buruz jakin behar dezutena.